Arratsaldeon, gerturatu zareten guztioi, eta etxetik jarraitzen ari zaretenoi. Lehenengo eta behin, eskerrik asko Martin Ugalde Parkari ekitaldi hau egiteko lekua utzi eta babesa emateagaitik. Eta berria egunkariari eskeritako baliabide guztietan. Udalbiltzaren sorreratik, Euskal Herriko lurralde ezberdin arteko kohesioa eta lankidetza sustatzea izan da udalbiltzaren kezka eta lan ildo nagusietako. Beste funtsezko ardatz bat, udalbiltzaren xede berdinekin lan egiten duten eragileekin elkarlan estua garatzea izan da. Hori dela eta, zuzendaritzatik erabaki zen, 2020 eta 2021 urteetan zehar, Euskal Herrian kohesioari eta ruraltasunari begira garatu diren eta garatzen ari diren ekimenei buruzko azterketa bat egitea. Ekimen horien eragina, emaitzak, pertzepzioa eta etorkizunerako bilakaera zein den jakiteko. Euskal Herritarrok batzen gaituzten zubi horiek aztertu nahi izan dira beraz ikerketa honetan. Iparraldea hegoaldearekin lotzen dutenak, eta mendebaldea ekialdearekin. Egun, Euskal Herria 3 administrazioetan banatuta dago, alabaina. Zorionez, aspaldidanik 11 dira herritarrak osenatzeko abian diren egitasmo eta ekimenak. Euskararen arloan, kulturaren arloan, hezkuntzaren edo ezagutzaren arloan, ekonomiaren arloan. Urte hauetan zehar, ibilbide interesgarria egin dute guztiek, eta guk udalbiltzatik Aztikerren laguntzarekin egindako bidea aztertu eta orain arte bildu duten usta ezagutu nahi izan dugu. Euren gogoetak entzun eta etorkizuneko eginkizun posibletarako horiek kontutan hartu. Hori dela eta gaurkoan, batetik Aztikerrek egin duen ikerketa ezagutzeko parada izango duzue. Enara Izagirre teknikaren ahotik eta ostera ikerketa bera udalbiltzako webgunean ere izango duzu eskuragarri. Bestetik, lanketa honetan parte hartu duten 3 eragileekin batera kohesioaz arituko gara maiaren bueltan. Udalbiltzako lider Hernandoren gidaritzapean. Besteak beste, Berriatik Martxelo Otamendi, Bertozar Elkartetik Aritz Erain eta Errigoratik Erruki Eskurra izango ditugu kalakan. Gaur aurkeztuko dugun hau ikerketa osoaren lehenengo zatia da. Bigarren zatia 2021 urtean aurkeztuko dena gaur bertan abiatuko da. Eta kohesioari eta ruraltasunari begira jendartean zabalduta dauden diskurtso ezberdinak ikertuko ditugu. Zalantzarik ez dugu gaurkoan gogoeta interesgarriak entzungo ditugula. Eta dagoeneko eskuragarri dagoen ikerketarekin batera Euskal Herriaren kohesioa eztabaidaren erdigunera ekarriko dugula. Eta itxaropena dugu gogoeta hauek guztiak baliagarriak izan daitezen. Biharko Euskal Herria kohesionatu bateranzko bidean aurrera egiteko. Horrela ba, enarakin utziko zaituztet ikerketaren berri mateko. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko denoi etortzeagatik gaur, eskerrik asko foruari espazio hau eskaintzeagatik eta udalbiltzarire ikerketa hau martxan jartzeagatik. Enara Izagirre naiz, Aztiker soziologia ikerguneko teknikaria, eta gaur aurkeztuko dizkizuet 2019ko udazkena eta 2020ko udaren artean egindako ikerketa honen emaitzak. Eskaera udalbiltzaren proposamena izan zen Euskal Herria kohesionatzen duten proiektuen inguruko ikerketa bat egitea, zeintzu diren, ze ezaugarri dituzten, zein diren beren eraginak, ze indargune eta ahulgune dituzten, aurrerantzea begira ze bide egon zitezken, horren inguruko hausnarketa bat egiteko lana. Eta horri begira egin dugun ikerketa izan da honakoa, 2 zatitan banatu dena, eta saiatuko naiz emaitzak modu labur batean azaltzen, gero esan duen bezala baita ere ikerketa publiko egongo da ikus dezazuen, beraz sakonago bertan aztertzeko aukera izango duzue, eta helburua da aurrera begirako eztabaidarako tresna bat gehiago izatea eta gaiak mahai gainean jarri eta gero hausnarketak sustatzea. Beraz, espero ezagun balioko dula hortarako. Onda, ba? Ai, USB-a. Beti arazo teknikuko behar dute, hori jakin dezazuen. Zuzeneko gauza dira. Bale,
zondo, baina bai. Bueno, bi fasetan egin genuen lana, lehenengo eta behin hasi ginen pentsatzen, ekimen kohesionatzaileak aztertu behar ditugu, zein dira ekimen kohesionatzaile horiek, eta horretarako aztikerretik planteatu genuen, udalbiltzarekin elkarlanean, gizarte bizitzako eremu desberdinetan jartzea fokua, edo hainbat eremu kontemplatzea. Beraz, begirada jarri genuen hainbat eremutan, bertan ekonomia, kultura, euskara, hezkuntza, komunikazioa, jakintza, feminismoa eta genero eta sexuanistasuna eta jatorri eta kultura aniztasuna, eta saiak 617 erregistro edo elementu desberdin aipatu zizkiguten, eta momentu horretan hainbesteko aniztasunarekin gelditu ginen, eta zertaz ari gara, kohesioaz ari garenean hizketan. Orduan, jarri genitun, irizpide batzuk, horien arabera zerbait elementu bat kohesionatzaile edo ez, baloratzeko ikerketa honentzako. Ondoren, eztabaida egon zen, gero ekarpenak ere jaso genitunean ikusi zen, batzuentzako irizpide zabalegiak baloratu zuten batzuk, besteek estuegiak, hor ere, eztabaida egon daiteke, noski. Geuk ikerketa honetarako udalbiltzarekin jarri genituen irizpideak hauek izan zian. Epialdiai dagokionez 2000-tik hona aktibo egon diren ekimenak hartu genituen kontuan. Lurraldetasunai dagokionez gutxienez 2 lurralde edo probintzietan eragina zutenak. Eta ez izatea ikuspegi autonomiko bat edo estatu mailako bat. Hori planteatu genuen lurraldetasun ikuspegi dagokionez, eta gero gizarte edo jende talderen batean eragin zuzena izatea. 3 irizpide horiek jarri genitun, pixkat kriba egiteko 617 erregistro horietatik, eta gelditu ginen 293 erregistro desberdinekin, elementu desberdinekin, eta orduan egin genuena izan zen, lehenengo eta behin, publiko zegoen informaziotik, beren inguruko oinarrizko datu batzuk atera. Epealdiak, noiz hasita amaitu ziren, hizkuntza, lurralde mailan non eragiten zuten, eta horrelako aldagaiak. Orduan, hoiekin, hemen dakazue argazki oso sintetiko bat, zein ekintza, zein ekimen aipatu zitzaizkigun, ikusten dezuenez, letra handia hauan daudenak esan nahi du gehiago aipatu zirela, orduan hainbat errepikatu ziren, Euskaraldia, Korrika, Durangoko azoka, baita ere kontuen hartu abendu inguruan jaso genitula hainbat ekarpen, EHZ festivala, feminismoen inguruko hainbat ekimen, hau izan zen pixkat argazki orokorra, eta orduan, zer dagoenatzean edo zer emantzun analiziak. Lehenengo eta behin egin genuen sailkapen bat izan zen, ikusi genuen izaerari dagokionez, guk ekintzak edo proiektuak planteatu genitun, baina sarritan aipatu zitzaizkiula baita ere eragile batzuk, eta hainbatetan orduan planteatu genuen, horiek ere jasotzia eta azterketan baita ere kontemplatzia modu bereiztu batean. 3 laurdena pasatxo edo ekintzak izan ziren edo proiektuak, eta beste laurdena eskas eragileen erreferentziak. Eta aurrez aipatutako eremu horiei dagokienez, eremu batzuetan pisu gehiago edo ekintza eta eragile gehiago jaso genituen, beste batzutan baino. Eta bereziki indarra hartu zutenak izan zian edo aipamen ugari ontzienak kultura, ekonomia eta euskararekin lotutako gaiak. Segidan baita ere, hezkuntza, komunikazioa, jakintza ere bai, eta gutxienetakoak feminismoa eta genero eta sexuanistasuna eta jatorri eta kultura aniztasuna. Beste horietan daude, hemen sartzen etzianak, adibidez kirola, besten daude horko ekimenak. Eta euskara dagokionez aipatzekoa da, euskara kategorian sartu genitula euskara gai bezala lantzen dutenak. Euskaraz dienak eta ez, baizik eta gai zentrala izatea euskara. Lurraldetasunari dagokionez, oroar, bai izan zen nagusiki Euskal Herri mailako, nazio mailako ikuspegi batekin sortutako ekintzak, edo eta ikuspegi hori duen eragile batek martxan jarritako ekintzak ziren erdia baino gehiago, eta eragina zutenak Euskal Herri mailan 3 laurdena inguru, baina bestetik baita ere egon zen beste ekintza ekimen eren bat inguru, bestelako lurralde mailako
nunbaiten abiatu zienak, izan daiteke probintzi bakarra, Nafarrotik abiatutako zerbait, edo Gipuzkoa eta Lapurdiren artean, eremu horietan eren bat. Eta bestetik agertu zen banaketa esanguratsu bat, eta pixu izan zen, iparraldea batetik eta hegoaldea bestetik. Iparraldera begirako proiektuak eta iparraldean sortuak, eta hegoaldean beste. Lurraldetasuna dagokionez, banaketa hori ikusi zen. Eta kronologiai dagokionez, 2000-tik aurrera aktibo ziren ekintzak hartu baldin genituen izpide, ikusi genuen, 3 laurdenak 2000-tik aurrera sortua zirela, baina laurden bat aurretik dagoeneko martxan zeudenak eta aktibo jarraitzen zuten ekintzak edo ekimenak ziren. Eta amaierari dagokionez, gehientsuenak aktibo zeudenak galdetu genuen momentuan ere, baina beste batzuk aurreko urtetan amaituak zirenak. Datu hauek aztertzeko kontuan hartu behar dira behintzat bi gauza, batetik aipamenak egiten ari ziren personen memoria. Azkenean memoriak atzera askotan motz egiten du, orduan horrek ere eragin dezake iraganeko gauzak ez edukitzarekin hainbeste. Eta bestetik ekintza eta ekimenak jaso genituenean denetik jaso genuen puntualak, periodikoak, egonkorrak, orduan puntualak zirenen kasuan, hasiera eta amaiera data bazuten dagoeneko, eta horrek ere eragiten du, datu hauetan. Eta azkenik hizkuntzari dagokionez, ondorio nagusia euskararen presentzia zen jasotako datuetan, nagusiki euskeraz bakarrik ziren ekintza ugari, 70% inguru orokorrean eta bereziki kultura euskara eta komunikazioaren arloan zuen pisu horrek, edota bestela beste hizkuntza batzuekin batera. Baina kasik ekintza guztietan euskara presente zegoen. Hori izan zen, nolabait lehenengo faseko aipamen horietatik jaso genuena, eta horrekin aurreko martxoan egin genuena izan zen berriro harremanetan jarri eragileekin, aurrez aipatutako eragile horiekin, eta eskatu genien informazio hori eskutan, balorazio bat egiteko jasotako ekimen kohesionatzaile horien inguruan, gaur egun ikusten duten egoera, indarguneak, ahulguneak eta aurrera begirako aukerak. Orduan, galdetegi ireki baten bidez egin genuen hori, ekainera arte luzatu zen jasoketa fasea eta 25 kontraste jaso genituen guztira edo balorazio kualitatibo. Lehenengo eta behin, jaso genituen egungo egoerari dagozkion hainbat balorazio edo gogoeta. Alde batetik, ikusten zuten hainbatek, ekimen ugari jaso zirela aurreko fasean, zalantza adierazi zen, lehen aipatu dudan moduan, gero eta gehiago dirudi datuen arabera daudela, ala ote, beste faktore batzu detarteko, hor ez da bai da pixka bat edo iritzi desberdinak zeuden. Bestetik, aniztasuna aipatu zen, oso izaera anitzeko gauzak zeudela. Hala eta guztiz ere, zeuden elementu batzuk bai ikusten zirenak nahiko presente, batetik aipatzen zen ekintza ugari praktikotasunetik sortuak izan zirela, behar praktikoetatik eta gizarte ekimenak pisu handia zuela jasotako informazioan. Naiz eta baita ere ikusten zen azken urteetan baloratzen zuten batzuk profesionalizaziorako joera bat ere nabaritzen zela. Eta azkenik eraginkortasunaren inguruan ere hausnarketa ugari jaso ziren norabide askotan. Eraginkortasuna hainbat elementurekin lotu zen, iraunkortasuna, hazkunderako aukera, eragina izatearekin eta eragina lotuta bai kuantitatiboarekin edota jendearengan sortu daiteken ilusioarekin eta aldagai desberdinekin, inpaktu ekonomikoa edota helburuak betetzea. Eta bestetik, testuinguruari lotutako beste ezaugarri batzuk aipatu zirenak, izan ziren batetik euskal kulturak ikusgarritasun eza edo nahiko mugatua ez ote duen, eta bestetik euskal herria kontzeptu gisa indarra galtzen ari delako susmoa azken urtetan. Bi horiek adierazi ziren egoerari dagokionez. Eta azkenik eskatu zen
burutan hartzeko edo pentsatzeko eskaintzen zerrenda horretan edo bestela esanguratsuak edo aipagarriak iruditzen ziren ekimen kohesionatzaile batzuetan, hau da hartzeko batzuk burutan, eta amia ariketa bat egiteko, beraien indarguneak, ahulguneak, aukerak eta mehatxuak pentsatzeko, balorazio bat egiteko horren inguruan gaur egun ekimen kohesionatzaileek ze testu inguru duten. Ikerketan badaude guztiak, eta orain luze ere ez jotzeko, aipatu egingo ditut, gero mahai ingururako ere eztabaidarako tresna izango diren esperantzan, edo balio dezaketelakoan, baina jakin dezazuela ikerketan xeago landuta daudela denak. Orduan, pixkat aipatuko ditut zein atera ziren bakoitzeko. Indargunei dagokionez, aterazten lurraldetasunaren auzia, ekimen batzuk bai Euskal Herri osoan eragitera iristen zirela, hori beren indargune bezala baloratzen zen. Bestetik esan bezala behar errealetatik abiatuak izatea, komunitate oinarri dutenak, gai esanguratsuak eta beharrezkoak edo praktikotik beharra nabaritzen denak izatea. Zeharlerrotasuna ekimen batzuek lortzen dutela, eta hori behaien indargune dela baloratu zen, helburu eta xede talde argiak izatea, berritasuna txertatzea beren jardunean eta egokitzeko gaitasuna izatea, beren testuinguruan eragina izatea, eta bertan biltzen diren pertsonen gaitasuna edo kualifikazioa edo gaitasuna gauzak egiteko. Aukeren edo testuinguruko ezaugarrien artean aipatu ziren errepikatu ziren elementuak izan ziren eragileen arteko elkarlanerako aukera eta gaitasuna, bai gizarte eragileak eta baita instituzioak ere sarritan aipatu ziren. Ekintza hauek inguruan duten sarea eta babesa, gai batzuetan instituzioetatik babesa handitzen ari dela ere baloratu zen, eremu batzuetan. Etorkizunera begira proiektu berriak sortzeko edo iraunkortzeko aukera, hori baita ere batzuetan lotzen zen dagoeneko dauden proiektu batzuk emaitza positiboak emanez, beste proiektu batzuek bide eman diezaieketela baloratzen zen kasu batzuetan. Horrek guztiak iruditeria kolektiboa osatzeko eta elementu erreferentzialak osatzeko edo garatzen joateko aukera eskaintzen duela baloratzen zen, eta azkenik ezin da ahaztu ikerketaren fase hau egin genuen momentuan, aurreko urteko martxotik ekainera bitartean, dagoeneko osasun krisia eta hemen genituela. Orduan, balorazio ikuspegi positibo batetik hartuta, baloratzen zen krisi egoerak ere batzuetan aukera berriak sortzen dituztela, eta egokitzeko bide berriak ere bila daitezkela. Tartean, noski, eremu digitala aipatu zen, aukera berri moduan. Eta ahulgunei dagokionez, lurraldetasuna ahulgune bezala ere agertu zen, eta bereziki fokoa jarri zen, Hego Euskal Herriaren zentraltasuna eta bereziki EAErena gai batzuetan. Hori azpimarratu zen antzematen zela. Elkarlanerako zailtasunak eta elkarlanerako kultura falta ere nabaritzen zela baloratzen zen batzuetan. Eraginaren auziara aipatu zen, ia zenbateraino iristen diren ekimen batzuk edo zenbaterainoko zailtasuna dauden eragin errealak izateko, eta norenganen zalantza sortzen zen, hori aipatzen zen bereziki erdal komunitatean pentsatuz. Hau da, erdal komunitate bat ere bizi da Euskal Herri deitzen diogun lurrean, zer egin nola harremandu horrelako gogoetak ere jaso ziren. Jendearen implikazioa lortzeko zailtasunak, baliabide falta ere aipatu zen, denbora, baliabide ekonomikoak eta babes instituzionala bereziki, eta marko legal eta administratiboen muga baita ere. Eta mehatxuei dagokienez, ekintza desberdinen arteko estrategia partekatu falta, aipatu zen, gizarte mailan ere iparralde eta hegoaldeko pertsonen arteko ezagutza falta aipatu zen, kultura erreferentetan erdal eraginek izan ditzaketen ondorioak, erakunde publikoekiko sor daitezkeen dependentzia ekonomikoak eta gehiegizko burokratizazioak eta instituzionalizazioak ekar ditzakeen ondorioak, gai batzuk lantzeko erresistentziak eta azkenik berriro osasun krisiaren gai aipatu zen, positiboki irakurtzen zen bezala aldi berean baita ere azpimarratzen zen osasun egoerak izan dezaken eragina etorkizunean kezkagarria izan daitekela eta gai hori ere mahai gainean jarri zen.
Beraz, aurrera begira zer? Indargune eta aukerak nola baliatu galdera horri erantzuteko, aipatzen ziren batetik proiektuak egonkortu eta emaitzak zabaldu edo areagotu edo indartzeko beharra edo aukera, hori izan zitekeela bide bat, zabalduz xede talde gehiagotara edota denboran emaitzak edo eraginak egonkortuz edo luzatuz. Proiektuen arteko harremanak sortzea, eta bestetik eremu digitala azpimarratzen zen lurralde arteko desorekak gainditzeko edo kudeatzeko tresna posible moduan. Eta ahulgune eta mehatxuei dagokienez, ekimen edo ekintza desberdinen arteko estrategia partekatuak sortzea edo artikulazioak sortzea azpimarratzen zen aukera moduan, baldintza duinak lortzeko bidean lan egitea ere azpimarratzen zen, bestetik komunitateak lantzea eta amaitzeko euskara gaitasuna zabaltzen edo sakontzen joateko gizartean, hildo hori ere garrantzitsutzat jotzen zen eta ez ahazteko moduko gauzatzat. Eta, hauek eztabaidarako ekarri nahi izan ditugun eta hausnarketarako ikerketan jasota dauden tresna eta gogoeta batzuk nahi izan ditugu ekarri, zuekin ere partekatzeko. Eta, bukatzeko aipatu nahiko nuke, ikerketan bertan ere jaso zen ekarpen bat izan zela horrelako gauzek azkenean laguntzen digutena dela baita ere gogoetarako espazioak eta aukerak sortzen, gai hau berau lantzen joateko. Orduan, hoxe zen pixkat ekarri nahi nuen zuentzako gaur, eta besterik gabe igual, inguruko jendiari utziko diogu, berek ere eukiko dituzte eta gauza interesgarriak esateko. Arratsalde on denoi. Behin ikerketaren nondik norakoak eta emaitzak jakin ditugula, Maionen inguruan bildu gera, ikerketan parte hartu duten zenbait eragiletako ordezkariekin, eta gai honen inguruan mintzatuko gera, minutu batzuetaz. Hemen ditugu Martxelo Otamendi, Berriatik, Erruki Ezkurra, Errigoratik, eta Aritz Zerain, Bertsozale Elkartetik. Arratsalde on denoi, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Hasiko gera gaiekin. Ikerketan azaldu den gaietako bat izan da Euskal Herriko lurralde bat baino gehiago kontutan hartzen dituzten ekintza ugari daudelako ikuspegia edo atera da, ez? Baina era berean baita ere Euskal Herriaren nozioa gaur egun indarra galtzen ari delaren sentsazioa baita ere. Hemen ikerketan zehaztu diren eremu ezberdinetako ekimenak zaudete, ekimenetako ordezkariak, komunikazioa, ekonomia, kultura. Ze gertatzen da zuen eremu zehatzetan ikuspegi hori nola ikusten duzue? Martxelo? Arratsaldeon, eskerrik asko mai ingururako behatzeatik eta zorionak azikerri indako lanagatik eta udalbiltzari lanaren egintza bultzatzeatik. Ondoritakoa da Euskal Herriaren nozioa galtzen ari dela, ez? Relatiboa da. Duela urte zenbat
erakunde zeuden, zenbat ekimen zeuden, zenbat azpiegitura zeuden, zenbat ekintza zeuden Euskal Herria sortzen zutenak. Ia bat ere ez, euskaltzaindiak kenduta, eta eusko ikaskuntza jaio zenean ez dakit. Baina, eta euskaltzaindia bera jaio zenean nahiko bilbotarren ingurukoa izango zen, askoek eta sortu zuten. Beraz, ez dakit ondori hori ez ote den, igual idealizazio batean nahiko genuken, ez gauden egoera baten, egoera hortan egizteko ezintasunaren isla, eta ez horren beste garai baten Euskal Herriaren nozio bat bageneukan, bazoden erakunde batzuk, Euskal Herria sortzen zutenak, azpiegitura batzuk, Euskal Herria sortzenak, ekimen batzuk, instituzionalak, edo parainstituzionalak, edo sozialak, edo gizarte eragileak ez zeuden. Lore jokoak zeuden Espainiako, 30ko gerra baino lehenago, tarteka iparralde egiten zienak. Orduan gizarte akzioan gaur bezen egituratu, badago gizarte orokorrean gehiago egituratzeko joerat, ez? Baina, enunziatu hori irakurrita, ustez pensatu genezakela, orduan esan edo herri honetan lehenago egon direla horako egitura sendoak eta landuak, eta horiek jaisten joan dira. Parraldeko komunikabideak ez ziren bere garaian eskualduna eta hegoalden saltzen, hegoaldeko ez ziren parraldean zeruk-argia bere garaian, kaputxino eta praiek kontatu zutenan iritsiko zen alde batzuk, baina ez genuzkan bestelako ez ikastolen elkartek etzion, eta ez bersozal elkartek etzion, eta ez udalbitzak etzion, eta ez zion. Gure txikian, eta bakite dena relatiboa dela, inoiz baino erakunde gehiago dauzkagu. Dauzkagun erakunde behiratuta ez du ematen herri badakagunik. Hori horrela da, igual hori da ondorioa. Dauzkagun erakunde behiratuta transfronterizoak edo Euskal Herria sartukotenak ez du ematen herri badakagunik, ez? Baina nik kostaiten zait topatzea bere txikian, edo bere gutxian, edo bere eskasian, gure azkeneko historian, eta alperrik eta joatea duela 5 urtea, laren urtea, edo eta gitzen bat urtea. Jonbarko dugu gutxienez, euskal kulturari bultzada bat eman zitzaion zatik, 20. Menden hasieratik, eta asko jota 19. Azkeneko urtetatik, baina bestela daude tanta batzuk, egile batzuk, idazle batzuk daude, hemen Larramendi eta Xao, baina bestela asko ez, mila guztabez, orduan. Nire ustez konstatazio horrelago da esatea, dauzkagun egitura behiratu da ez du ematen herri berrianik. Herri bat daukagunik. Eta ez dakit horrengo gaia den, okeroko gaia den, ustez. Herrientako sektore batek irudikatu dugu Euskal Herri bat, eta amestu dugu Euskal Herri batekin, eta galdera litzateke amesten dugun Euskal Herri horrantzako bidea iten egian, eta amesten dugun Euskal Herri hortarako, hortara iristeko, nahiko zume baupeun eta nahiko lan iten egian, eta nahiko egitura txiki gero ditzen dihoazenak, hori galdera hori gehiago dela, ez? Eta guazen abiaduran inoiz iritsiko gean inora. Ez guazen ez abiaduran, orain dena da ez festa eta orain dena da ez afaria, guazen ez abiaduran iritsiko gean inoiz, ez? Zukerruki, hori gehiago dela. zuk nola ikusten duzu lurraldetasunaren egoera gaur egun? Bada errealitate bat edo amets bat gehiago? Nik errigorako esperientziatik hitz egin dut, ez? Eta Martxelok dionaren aritik, bai, agian erdi errealitate, erdi amets, ez? Baina bai, errigoraren hasieratik eta errigoraren filosofiaren ardatzetako bat hoi da, ez? Eta gainera behirada guztiz aldatuta, hau da. Ni aurretik ere herri mugimenduan eta bila naiz, eta beti egiten zen, ez? Igual, ezakit nola esan, baino esparru politenetik edo errexenetik edo gainontzeko esan nola inbertzen, eta errigora justo jarri du erdigunean, ez? Orain hain modan dagoen hitza honekin erdigunean zer, eta Nafarroako zonalde ez euskalduna, ez? Bai Herribera eta bai, Tafalla Lizarra inguruko. Eta hasieran baden ditune gure dudak, gure kezkak, bertaratzen ginenean ere, ezin dugu ahaztu Nafarroan duela 30 urte hor zer gertatu zen, eta oraindik ere bizi-bizirik daukatela, ez? Egun hain
ospetsua den COVID-aren inguruko beldurra, pues han oraindik ere politikoki eta pues euskaldunen, ez? Los vascos, que vieron los vascos edo horrelako zerbait guainiken ere bizi dute. Bentsa, ez? Gunetetan eta oraindik ere jendea. Orduan hori izan genuen hasiera baten eztabaida xume bat gure aldetik, ze egia da hasieran, Bizkaiko modio guztiarekin, baino bi eroen kontuan, ni tartean, Gipuzkoarrak ez, eta jarri genuen behira da herriberan. Eta hanka jarri genuen lehen egunetik, ze ongi etorriak izan ginen, ze adeitasune tratatuak izan garen, eta orduan argi geneukan ez, gure erdigunean guk jartzen genula betidanik, edo betidanik, ez, askotan ematen du nire beti hola iten da, ez dakit betidanik, edo nik ezagutu izan dudanetik behintzat, ahulgune bezala ikusi izan den lur eremu bat, ez, lur zati bat, edo Nafarroko zonaldez euskalduna, zona no baskofona edo batzuk definitu zuten hori, ez. Orduan guk hasieratik esan bezala hortik Euskal Herrira, ez? Eta argi geneukan gure filosofian bi ardatz edo elkartzen ginula, eta batzen lurra eta euskera. Lurra zergatik, eremu horretan izugarrizko lur saiak daude, garai baten asko lantzen zirenak eta egin den politika ekonomikoaren horregatik eta pixkat utzia zegoena, baina batzuk berriro ez, apostua indutena hori berartzeko eta benetako bizia emateko, eta horrekin lotu nahi genuen zonaldez euskaldun hortako euskalgintzako hainbat eragileekin nola elkarlana egin, ze gure herria hori lurra eta hizkuntza da, eta argi daukagu. Eta orduan bildu ginen AEK ikastolen elkartea eta sortzenekin, eta ez dakit patua izangoen, edo oso ongi egin genitun gauzek, uste dut ongi egin genitula, zentzu baten, oso ongi abiatu zen eta oso pozik gaude ez. Orduan, jakinen duzu guk urte osoan lan egiten dugula, baino bi puntu edo importanteak ditugula, bat abendun inguruan egiten dien saskien kanpaina ez, non jasotzen den 125 diru aportazio hori zuzenean euskalgintzara doa, eta gero ja martxoa eta maiatzaldea olioa eta kontserben kanpaina. Eta hor berez, ez dola diru poltsa batez euskalgintzari, baina bai euskarari kriston bultzada egiten zaiola, ze etiketatzen da euskeraz, harremanak gero eta gehiago daude euskeraz, telefono hartzen dutenen ekoizle batzukin ja euskeraz hitz egiten dugu, orduan aurrera pauso politak eman ditugu zentzu horretan. Eta ja bukatzeko politena izan da, iaz aurkeztu genuen agerraldia edo ekimena ez, herri gora barruan dauna, nun argi daukagun zonalde horretan euskera plazara ekarri nahi dugula. Eta hori nola egiten da, modu ezberdinetan behar dutenen hoiei lagunduz, ekimenen bitartez, diru bitartez, pixka bat belarriak zabaldu eta beraiek ze eskatzen duten entzun, eta erantzuteko prest egon, ez? Eta horretan nik uste dut, oso txukun egin dugula, eta oain bai bukatzeko, azpimarratu nahiko nuke gure kasuan behintzat, urtean behin egiten den auzolana kutxo horiek eta betetzeko eta horrek badula kriston pisua harremanetan. Eta oso harreman naturalak eta sortu izan direla, Lekeitioko jendea eta Ablitaskoa. Edo Irungoa eta Kortesekoak, ez? Igual, berez ezagutzen ez zirenak, baina, olako lan egun gogor baten, lan asko egiten da, benetan mimatu eta goxatu eta harreman horiekin lortu izan dugu, benetako lagunak gehiagia. Eta, ezagutzen ez genitun txoko eta lekuk, ezagutzea ematea. Piskat hori da. Eskerrik asko. Aritz, zuk uste bezu Euskal Herrian ekimen eta eragile txiki asko egoteak arriskua edo abantaia suposatzen duela kohesioari dagokionean? Arratsaldeon, denoi, eskerrik asko gonbidatzeatik. Nik uste
kohesioa zaigeanean da elementu hau, hainbeste elementu egotiak, Marcelok esan duenan aritik, indargune o potentzialidade bat erakusten du, ez? Gero beste kontua da, elementu hori denak eta hemen ateatzen da, ez, estrategia partekatuak, baditugun edo ez ditugun, eta zenbatenago kohesioa dagon elementu horien artean, ez? Baina nik uste, aberastasun handia dagoela, ez? Piskat, kulturan ikuspegitik begiratutare, lan hontan agertzen dira, helduko hiet bi idea nagusiri bat, Marcelok esan duna hori ere, ez Euskal Herri kontzeptu hori pisua galtzen nahi otetan, nik uste dut, pisua galtzen baino gehiago diversifikatu indala, ez? Eta hainbeste eragile, hainbeste ekimen egon da, bakoitzak gure Euskal Herria, gure alea, amestutako Euskal Herri hori iristeko guretik egiten diogu, ez? Orduan, igual garai batean gehiago guazan Euskal Herri bat irudikatzen genuen hori, ez, igual politikoa, juridikoa, administratiboa izan daitekena, orain, nik uste Euskal Herri gehiago ari direla sortzen, aniztasun hortatik, bakoitza bere alorretik aidana, eta dagoela Euskal Herri euskaldun bat, Euskal Herri kultural bat, Euskal Herri feminista bat, eta horiek danak, Marcelok esan duna, ez, danak norabide berdinean jartzen baditugu, amestutako ze hortara iritsi ingezke, ez. Orduan, nik uste pisua galtzen ez dela ari, ez? Eta are gehiago, segun nuke, euskal kulturaren barrun kontzientzi izugarria dagoela, ez Euskal Herria, ez? Euskal kulturaren barrun, bai individualki, bai kolektiboki, ze funtzio duten bakoitzak, ze helburu, zertan ari gean oso kontziente gea, ez? Kultura bada kontzientzia piztaile bat, nortasun eraikitzaile bat, ez? Orduan, euskal kulturan hori oso presente dago. Eta oso presente dago, bere alde zeatik ere bai, ez? Hizkuntzari oso lotutako zerbait, ja euskal kultura zari naiz, gehiago, zentrauta, ez? Hori ere debate badago, zer da euskal kultura, zer ez da, hori ekaterako utziko dugu, huezirako utziko dugu. Baina, kontzientzia handi badago, sortzen dan eta kultura bizitzen den hizkuntza hori eta eremu hori, gurea dalako eta hor dalako kultura bizigarria, ez? Eta horren kontzientzia handia dago lehen esan denten bezala, ez? Hori zaintzea, nik uste pisua, Euskal Herri kontzeptuan pisua oraindik handia dela kultur sektorean behintzat, ez? Eta gero, kultur globalizazioak eta azterketan ateatzen dean, mehatxu dexente badauzkau. Baina uste barne mehatxuak ere badaudela, ez? Orokorrean beste puntu bat, beste idea bat atea dana, ez? Ikusgarritasun eza hori, igual da kulturari ze zentralidade ematen zaion orokorrean, ez? Eta ez zaio ematen zentralidaderik herri hontan, ez? Igual kultura, lehen esan bezala, nortasun eraikitzaile horrek, incluso herri hontan, daukagun historia daukagulako baita ere, beldurrare ematen du, ez? Arriskutsu bezala ikusten da, eta igual gehiago sustatzen da, entretenigarri funtzio duen kultura bat, ez? Eta kulturak berez beste funtzio asko ze potentiagoa du, eta hemen evidente izan da, kohesio elementu oso importantea dela, ez? Ez da kasualidadea, ia 125 ekimeno ekintzak, kulturan kokatu izana, ez? Martxelo, zerbait, esan behar zen? Ez, komentatu nahi nun, herriko aipatu zu, ez? Eta udalbiltzak antolatuak egitaldi baten gaude. Nik batzen naiz, kohesio horren bidetik, herrigoran aurretik, eutzen udalbiltzak izan zuen eraso judizialen aurretik, oso kanpaina polita, ez? Milioi bat zuberorentzat, batuko zate adin pixia daiko zuenak ben. Oso segume politia izan, gero etorri zen eraso judiziala eta ura gelditu intzen, ez? Eta bazen elementu bat gainera jende askori izaten ziona, pensabazen ziona, ez? Ze gertatzen da zuberan gertatzen da hiltzen aiza egula, eta orduan bazen horrez, bizkortze sozioekonomiko kultural bat emateko orduan direzko zen, milioi bat, ez? Eta gero, lenguarekin lotuta, nik nahiko banu diseinatu nola ez egiteratu Euskal Herria, egingo nuke Euskal Herriko komunikabide publiko batzuetan, editore batzuekin eta zuzendari batzuekin, ez beti kazetare guztiekin, ikusten ari garena. Eta dagoen erreferentzia dantza hori,
dato batzuk EAE Nafarrokoak. Gero, konsideratzea Euskal Herria bakarrik hiru probintzia direla. Gaina ez gara ados jartzen ez da izenarekin, ez da gero ditu. Ez gara jartzen himnoarekin, ez gure izenarekin, ez gara zertan ados jartzen. Nola ematen diren pandemiaren datuak lehen debizik Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakok, gero Espainiakok eta gero Nafarrokok, eta kontentu ez dituztelako ematen Murtziakoen ondoren, kaso batzutan, ez duz ikusten daunikan logika bat, gero atatzen da kazetariat eta esaten du estemain baten esaten dut Euskal Herrian, eta Euskal Herrian, 25. da jaten, bezperakoak, eta bezperako informatiboan, CNA eta gero Espainia eta gero, ez? Eta nik, nahiko banu, osatze bidean dagoen proiektu bat desmembrazio bidera ematea da, orain iten den gauza bat, normaltasun guztiarekin, onarpena ere handiarekin, izan dute batzuk ejatzen gara, betikoen aurrean, beti ari gara erreita egiten mezetara duten jendeari mezetara ez datozenen gatik, baina hemen dena datoz mezeta, eta hori ez beti izan da perkako dela erreita egitea mezeta datozenei ez datozenen gatik, iritsi behar deu ez datozenen gatik. Eta sortzen ari da azkeneko urte hauetan, belaunaldi berri batzuk ari da sortzen normaltasun guztiarekin irudikapen horrekin, ez? Eta atxarra izango da urte batzu barru, ikasle batzuentzat EAeko idazle bat. Ez da Euskal idazle bat, ez da Euskal Herriko idazle bat, Euskaldunen artean, Euskal Herria hori amestu dugun, teorian ez, dugunen artean gutxieneko referentzi batzuk adostea, eta denok joateko pixka bat bide beretik, ez? Zer ez dela prega gu biltzamen bueltakak eskolatan edo albistegi baten aibalin badira erabat bereizten eta era turruntzen eta erabat jarrera zaurrekin, ez? Gaina, balitz gainera daudela denak norabide, baina, esaten zuet, urrengo topatzen zu bat esan ez, Euskal Herri osoan da ez da izan bakarrik. Eta urrengoak, beste jarrera dutelako, Ego Euskal Herrikok zenbatzen ditu. Eta bestean, horren beste EAen eta horren beste Nafarroan, ez? Jarriko zuet adibide bat. Euskal Herriko finantza erakunde batek, beste batzuk ere baina, batek egite ditu proiekzio finantziero-ekonomikoak urrengo urterako, ez? Eta aurrengoak eta aurrengo urterako. Kalkulatzen du, uneko horren beste joko dela ekonomia, eta hori, ez? Eta beti ematen zituen, EAE, Egoaldeko, EAE eta Nafarroa. Urrengo urten, EAE eta Nafarroa. Eta gu, nahi dugu lortu Euskal Herrikok batera jarri eta horren beste hasiko da Euskal Herriko ekonomia eta horren beste lanpostu sortuko dira Ego Euskal Herrin. Eta guatzen ez behin, konversazio pribatu baten esan geniela. Aizue, zuek datu hauek, nahiz eta zuen erakundea horrelako delako, eta zaindu berdelako Nafarroko gobernuarekin harremana, eta gero iriki nahi dulako ablitazen sukursal bat, eta orduan igual ez dute baimenik emango, guk hori lertzen dugu. Baina zuek datu bazkoa zuen, datu horiekin indezak zuen irakurketa bat Euskal Herrikoa, nahiz eta gero publiko ez egin, baina guri pasa. Hola izan zen konversazioa, guri pasa, eta guk Euskal Herrikoak eman ditugu, zuenetan oinarrituta. Zeka, datu hauek, porzentual hauek ez dira bat utzati bi, ez? Bueno, Damazki hiru lau bat urte, ematen ditugula guk, erakunde finantzi horre pasatzen ezki guri Euskal Herriko datuak. Eta gero, lehen aipatu didan komunikade publiko egitan, segitzen dute ematen EAEkok eta gero Nafarrokok, eta gu saiatzen gara ematen Euskal Herriko. Euskal Herriko ekonomia ziko datorren urtean, txuratxarra du, 0,2. Eta horren beste lanpostu sortuko dira, ez dira desengiko dira. Orduan, batzutan gauza batzuk lortzen dira, kexatzeaz aparte ondo da ona, gauzak bilatuta, egon da, insistitu. Niguatzen ez hezkuntza sailburu batekin ere, lortu genula zehazalako bera estadistikoa da eta matematikoa, eta orduan ofizioz, eta orduan lortu genuen baita ere Euskal Herriko zatik ematen ziren datu batzuk, Nafarrokok eta EAkok, zehazaprodutxatuta gaindekiko jendeamen dagoela, gaindegia azkeneko urte hauetan datu gintzan iten den lana ikaragarria da, konfigurazio horretan, ez? Gure eguneroko lanean, emakundek emate ditu bere datuak otsailean. Nafarroko bere homonimoak emate ditu apirilean. Iparraldean ez dute ematen. Guk, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakok emate ditugunean, Nafartar irakurlek azarretu zizkigu. Eta Nafarroko emate ditugunean, azarretu zizkigu iparraldekok, ez? Eta gaindegiek kaso askotan eta arro askotan ari da lortzen dato bateratze hori, eta orduan ematen dugu aukera, hiru administrazio euskagu, bakoitzak ematen ditu bere alorreko datuak
nahi duenean eta komeni zaionean edo okurritzen zaionean, eta gu hortxe biltzen gara, gaur ematen dugu zenbat frigorifiko sartu diren iaz eaen, gaurreko zenbat saldu diren Nafarroan. Iparraldean ez dira frigorifiko saltzen nunbait, ez dute segular albiste hori ematen. Batzutan ere bada medio gaina dukagu ardura berezi bat, zuek egiten zuen lan hori guk ematen dugu, zuek egiten zuen lan horren berri ematen dugu, eta bestek hemen zaudeten guk ematen dugu. Gure ardura ere bada aldeun gehienetan, bateragarri diren datu horietan, edo guk lortuta, edo gaindegiak egiten duelako lan hori, edo ikerlari batzuk egiten dutelako, edo erakunde finantziero batekin insistututa gero, gaur egun patxara guztiarekin emateizkigute eta kariño guztiarekin emateizkiguten datuak. Eta zene batzutan, elefantea muitzen da karga txiki bat eman da. Beti ez da garrigozkoa zentral nuklear baten karga sartzea elefanteari muitzeko, batzutan muitzen da karga txiki bat eman da, batzutan da, ez? Konplizie bat bilatu eta orduan, eta gu baukago ardura berezi bat horretan, gu dauzkegu Baionako, ez dakit niri begi daude, baina Baionako gure kazeterekin dauzkegu pelea batzuk datu gintzan, nola eman da, nola ez eman, eta, bueno, hola da, baina, bueno, presioa egitea eta, zenet, komunitate publikoetan zeiten badute ematen urre pandemia hontan, zeiten badute ematen gero Murcia eta gero Zea eta gero Nafarroa, Ipar Euskal Herrian datoz lortzea oso zaila dira pandemianak, jendeak kexatu barko du, jendeak koloreak eta barko izkio editore horrein. Gaude horrein gari baten, horrein nola ez daun modu azarretzea, denak gaude horrein izkutik helduta, bordun, zaila da, eta ea bueltatzen gehan gutxienez batzuk azarretzea eta gaztatzuk esatea, bestela. Bai, bueno, dela datu gintzan edo beste hainbat eremutan lurralde edo eremu administratiboen arteko desoreka hori bada baitare ikerketan azaldu den beste gai potentetako batez. Adibidez, erruki, zuen eremutik, Nafarroatik edo zuen eginkizunetik, egunerokotasunean desoreka hori nabaritzen dezue, leku batzutan lan egitea edo iristea zailagoa dela? Ez, eta borobilean esaten dut ez, eta hola esaten dut, lehen esan dut, guk begira da justu aldatu egin dugu, eta batzuk ahulgunea edo auleria ikusten duten toki hortan guk kriston indarra ikusten dugu. Orduan behiratzen diogu Nafar, hegoalde edo erdialde horretatik Euskal Herrira, eta orduan horrek indartzen gaitu, eta indartzen gaitu lehen esan duten gauzengatik, ez, gure filosofiaren ardatzetako bat lurraldetasuna delako, eta argi geneukan hasiera-hasieratik, ez. Baina, ni Naparra izanik, Naparra eta eremu honenean, esan nahi dut Leitza ingurukoan, Euskalduna, abertzalea, ez, izatea erresa den toki batekoa. Baina beti behiratu izan diogu, hain erresa ez den toki horietara, paternalismo itxusi batekin, ez? Eta uste dut herrigoran asmatu dugula paternalismotik ies eitea, eta esan bezala, hangoei entzun, hangoekin harremanak egin, hangoekin gu guztiak egin, baina beraiek izatea ahotsa eta funtsa dutenak, ez? Alde batetik, lehen esan dudan bezala, gure produktuak eta lortu alizateko beraien beharra dugu, hango ekoizleen beharra dugu, ekoizleak besoak irekita hartu gaituzte, euskara uste baino hurbilago sentitu dute eta beti kontatzen dute, hasiera-hasieran tokatu zitzaidan arronitzera joatea. Eta joaten nintzen beti familiarekin ze egiten da urtean behin olioaren inguruko la tostada edo jai bat, eta txiki danik joaten nintzen, baina pestadune bezala. Eta tokatu zitzaidanean hango ekoizle batekin hitzeitea joatea hasierak urtetan eta hola, isildu behar izan nintzen, ez? Ni ari nintzen nahigabean edo itxura txar batengatik lekzioak ematen, eta Angelek esan zian, mi chica, es que yo hace 30 años que hice la apuesta de llevar a mi hijo a la ikastola de Lizarra, y era el único en todo el pueblo. Ez, orduan, esan, zei naiz ni, esparragoak oso goxoak egiten ditu, piperrak oso goxoak egiten ditu, eta ala ere ni saltzen ari naiz, berak aspaldian erosi zuen historia bat, ez? Eta esan, batzutan, ze importantea den, orain deitzen zaio asertibitatea eta olako hitzak erabiltzen ditugu, ez? Baina hor gu geu jartzea eta ikustea, hortik behiratzea eta ikustea ez dela dena guk uste genuen bezala, eta oso egingar bat ekimen potente eremu
hori ez, ahul horietan edo, eta berdina gertatu zitzaigun agerraldia, ez, agerraldia prestatzen hasi ginenean, argi geneukan bakoitzaren funtzioa oso ongi definitu behartzela eta norberak hartu behartzula bere funtzioaren muina. Orduan, ager baskur, Navarrodun, ez, Romatarra jarri zuten izen horren Tafaia inguruko batzueken eta bildu ginen, eta beraien interesak entzun behar izan genitun, eta beraiek zer behar zuten, eta ze emateko preste den, eta gu ere elkarlan horretan, eta harremantze horretan, eta guainiken bidea marrazten nahi gara, baina nik uste dut oso fruitu politak eta ugariak emango dizkigutela. Eta beraiek izango dira pixkat, sixatzen dutenak, eta hor haitzen direnak, eta Euskal Herriko gainontzeko herri zein herrialdetatik jendeak erantzun egin beharko du, eta erantzuten nahi da, inongo arazoi gabe. Orduan, gure sensazioa zentzu horretan positiboa da, eta badakigu, naiz eta guk hori planteatu, egun egiten diren Nafar gobernuak egiten ditun politikoa, linguistikoak, eta ez direla apenas aldatu, eta horrek ere kristontraba dela guretzat, baino beraien indarra ikusita eta beraien gogoa ikusita benetan egingarria dela sinestuak gaude eta pixkanaka ematen ditugun pausoak hori irakusten digute. Orduan, lurraldetasuna ardatza, dudarik gabe, eta gainera Nafar eremu horretatik Euskal Herriari begira. Eta paternalismotik kanpo berriro ere esaten dut. Gu badezakegu, beraiek badezakete, badute lurra, badute lan egiteko gogoa, badute harremantzeko gogoa, Euskal-Herriko atxikimena izugarria da. Naiz eta moduak eta, beste leku batzutan, baino zailagoak izan, baino posible dela sinestuak gaude. Zuek aritz, zuen kasuan ikusi dezute eremuen arteko arrakala hori, eta hala bada nola lortu dezute gainditzea muga horiek? Gure eremun, ustu bertsolaritzan, ez duke esango nik arrakalaik bada honik, gainditzea lortu, sorreratik, eskaterrukik esan duna lurraldetasuna zehar lerro edo zentraletako bat da, kulturan kokatzen geha, euskera egiten den kulturan, euskalgintzan kokatzen geha, evidentemente, hezkuntzan, hainbat eremutan egiten deu lana, baina hiru ikuspegi zehar lerruan ez bestean proiektu guzti dituztena bada lurraldetasuna, bestia belandalde artekotasuna eta bestia da feminismoa. Lurralde hortatik, sorreratik lurralde artekotasunari garrantzia handia eman zitzaion, eta ematen zaio, eta eskada errukik esan duna, paternalismotik astuta, eskata hemen jartzen du, muga kulturala jartzen du, eta horri igual buelta eman behar zaio, ez da muga, aberastasun kulturala da, guria herri txikia da, baina realidade oso diferentiak, kulturalki ere, hori ondo dago, baina oso realidade, hori aberastasun bada, eta baina lekuan lekuko egoera hori asko zaindu behar da, gure kasuan adibidez, Araban edo Bizkaian edo Gipuzkoan bertsolaritza ez dago berdin, egoera soziolinguistikoa ez dago berdin, egoera soziopolitikoa ez dago berdin, Orduan, bertan dakite zein da egoera eta bertan tikasi behar dezu lanian, Eta denon artean osatzen dugu. Piskat ikuspegi hortatik da bizio oso bat, lekuan lekuko egoera kontutan hartuta bizio oso bat sortzea, eta hori izan da, bertsozale elkartetik etein deguna, Arrakala ez dago alde hortatik, bai onartu behar da, ea zentrismoa aipatzen da hemen, eta leku guztitan bezala badago, eta hori saiatu behar dugu. Bertsolaritzan kasuan are gehiago esan genuko, askotan Gipuzkoar zentrismoa ere badago, Orduan, kasu horietan, erne egon behar dezu eta beti zaindu behar dugu, Euskal Herriko bertsozale elkartean ikuspegiti bintzatu uste nahiko ondo kudeatzen dela, eta, sekretua hori da, errukik esan duna, lurraldetasuna ardatz nagusi bezala jartzea, Karo, gero gure kasuan ere elementu kohesionatzaile oso potenteak dira, bai bertsolaritza edo kultura lehen esan dugun bezala, euskera, lurraldetasuna bea, orduan, elementu horiek ere kohesioan laguntzen dute.
kohesioaz hitz egiten ari garela, azken hilabeteotan gertatu denak, koronavirusak alegia, azkenean oztopo izan da horrelako ekimenen egunerokotasunean, mugak itxi dira, jendea telelanean aritu da, eta bar, egoera berri honek nola eragin diezaioke Euskal Herritarrei, orokorrean, eta Euskarari baita ere, Martxelo? Nik ez dut uste bereziki, ez behintzat, eremuen urruntze hortan eragin edukonik, bai, nabarmen ikusi da hezkuntzan, nola inguru erdaldunetan doden ikasleek nola galduten hilabete hauetan euskararekin harremana eskola itxi denean, etxitik lan egin dutenean. Euskal Herriko eremu erdaldun askotan D eredu edo B eredu batzutan zeuden ikasle horiek zeukaten harreman, euskarazko harreman bakarra hola hitzeitekoa eta eskolan zen. Eskolako lagunekin, edo irakasleekin, edo zenbat, hori hizkuntza dituek espaldien, azkeneko hilabeteetan askotan azpimarratute eta salatute, eta hori kezkarria dela. Bestela ere, nahiko egoera linguistiko, soziolinguistiko kaskarrean daudenak, eta eremu bakarra eskola zen hortan, eskola kontaktu eskola hori ez digitala, komplikatua. Ez dut uste bereziki, kalte berezi ingo dionik. Idea garbi daukatenen kasuan, ez dut uste koronavirusak, koronazioak ingo dio kalta denoi bizitzaren esparro guztietan, baina ez dut uste bereziki hezkuntzaren kasuan, bai, nabarmena da. Eta gero egia da, jendaurreko ekitaldi asko, ez dela egiten ari, eta bertan bera uzten ediela gauza asko, eta, baina zen guri eta Italiako poeteia bai, zenet, guri gertatzen eda leku guztietan orduan, ez dut ikusten nola bereziki zez. Digitalizazioak zuen kasuan, digitalizazio beharrezko horrek, koronavirusak eragindakoak, ez dakit zuei nola eragin dizuen azken urtean? Lehen Martxelok esan du batzuk ja ez garela sarretzen edo, nik badamatza 6-7 hilabete ja serribizian, eta pasatzen zaita errigorako alkatxofak jaten, oso goxoak dira, eta hola oso asarren nagoen esan duen, prestatu, bai azpikoakin eta asarre bizian nago ze gauza asko ez dut ulertzen, eta sin mas. Eta digitalizazioa gure kasuan, zen nahi esatea izan zen salbatzeko modu bat, guri eragintzigun konfinamentua justo bigarren kanpainaren hasieran, olioa, konserba, kriston jale, hor, jendearen beldurra, ia da jendearen beldurra ere jasotzea, joateko puntuak ezakizer, egia esan hor dauzkagun pertsonak oso ongi lan egin zuten eta primeran atera zitzaigun, baino bai hasiera baten eromena izan zela. Eta pena ematen digu, urten abenduari begira gauzak dauden moduan, edo legea dagoen moduan, esan dezakegu, ziur aski auzolana ez dugu eginen, eta niri horrek pertsonalki kriston mina ematen dit, oso egun polita da. Pentsa ezagun, hau dena pasako dela, hemendik bai jendeari esaten diot, nire harrika da, esaten dute gazteak gaur egun. Krisi honek, Nikolas Xamardo uste dut zela, barrura begirako lehioak dokumentalean esan zula, bere espetxean zegoela, ez dakizze filosofoaren liburua irakurtzen naizela, eta Grezia, griegoz ez, krisia aukera berri bat dela, ez? Orduan, ni horri heltzen diot, eta esateko, hau guztionetatik asko ikasten dugun, edo gutxi, edo zerbait ikasten dugun behintzat, eta kontsumo itxurak aldatzen ditugun, herri gora bezalako ekimenei heldu eta benetan merkataratze bide berriak irekitzeko baliagarriak diren eta benetako hausnarketak egiten ditugun eta benetako apostuak, ekoizleak mimatu behar ditugu, ekoizleak ekoizten dituzten elikagai osasungarriak, bertakoak, gure sistema immunitarioa, indartzeko baliagarriak izango direnak eta beharrezkoak ditugu, eta uste dut hori geota evidenteagoa dela, eta pixkat naturari
begirada bat eman, ez? Ni herri txiki baten bizi naiz, 51 biztanle biziga, eta martxoan gure etxeko atarian aspaldian ikusten ez genituen animaliak ikusi ditugu, ez? Eta esan duzu, jolin, pues, honek zerbait esango gu, o esan beharko gu edo. Orduan, goazen hau guztia, krisi hau guztia aprobetxatzea, itxi zaizkigun ate batzuk betirako isteko, baino merezi duten beste ate handiagoak eta zabalago batzuk ireki eta gauzak benetan errotik aldatzen hasteko. Ondo, mila esker. Bueno, amaitzen juteko, ja amaitu behar dugula, eta gaiz pixkat aldatu zaritz, hizkuntzare aipatu da beste, Euskal Herriaren kohesioaren mapa hori, ekimenen mapa marrazterakoan, ez, gehienek euskera ez ardatz, baino bai erabiltzen dutela, ez? Zure ustez, posible da Euskal Herri mailako proiektu bat izatea euskera bere oinarrian izan gabe? Bueno, igual ez naiz ni egokiena erantzuteko, ni bertsolaritza, euskera, badaude, ez, mundun beste adierazpide batzuk, baina, euskera egiten dan jarduera batetzen nator. Nik uste, nortasun aldetik Euskal Herrian euskerak presentzi ezinbestekoa dula, eta alde hortatik zail itzetzeto irudikatzea, ez? Baina, azterketan aipatzen da. Zoritxarrez, herri honetan, euskaraz ez dakin, jende gehiago dago, dakina baino, ez da, horietaz ezin da astu. Horren nik uste, estrategi guztitan, ekimen guztitan, Euskal Herri mailako ekimen guztitan, hori ere zehar lerro ezela presente eduki beharreko zerbait da. Eta nola jartzen dunez, azterketan horiek gana iristeko, ezagutza zabaltzeko, euskararen ezagutza zabaltzeko, ekimenak hori euki behar du, ez? Eta, gure kasuan ere, hori beti presente dagoen zerbait da. Hor beti bi norabidetako ahaleginen behar da, eta herri honetan euskalgintzan dabiltzenak te ondoena, gure euskalgintzan kokatzen geha, baina zenbat kostatzen da jende hori irakartzen. Nik uste proiektu orokor bat eta Euskal Herriko proiektu orokor batian hizkuntzak ardatza izan behar dula, bai edo bai. Bueno, bukatu horretik Martxelo, zerbait. Zute, gauza dela gu nahi duguna eta ez da posible denez. Euskara balio, gure hizkuntza da, gu nahi dugun hizkuntza da, Euskal Herriko nahi dugu, ez, baina euskaratik abiatuta kohesio bat ematea zaila da, euskaratik bakarrik abiatuta zaila da, dauzkagun kopurekin, dauzkagun euskaldun kopurekin, eta dauzkagun hizkun eta ere kopurekin. Ez zerrek egiago bilatu beharko da, osatuko duena, ez genuken naztu behar nahi duguna, eta ez. Posible da Euskal Herri bat euskara gabe, bai. Ez hau nahi dugunez, ez, baina Irlanda haukezu. Horrentxe beteko dira urte, estatua da. Irlandarra dira, Irlandar zenteitzuete bere gura, baina beti erakutsi zigun, txillarde izarrak erakutsi zigun zela ez eredua zela, ez. Zela ez eredua, eta gero ikusteko gauzatzuk aldatzen ediela, Euskal Ikaskuntza da erakunde bat ez dena nabarmendu urtetan, mende baten ez dena nabarmendu Euskal Herri osoko konzeptu bat eukitzatik, eta azkeneko urte hauetan zutako batzuk engo zineten igual, edo garatu du azterketa serioa, segurazki Euskal Herri honetan, Euskal Herrian, inoiz Euskal Herriari buruz zinden azertari seriona eta multidisciplinarrena, 800.000 aditu bildu dituna 3 urteteko gogeta baten, eta horrenako aldiz erakunde horrek hartu du hori nazio ikuspegi oso bat, hizkuntzarena, debate gehienak eta eztabaida gehienak euskaraz eman dira, belaunaldi oso berri bat euskalduna dena, teknikoa dena, aditua dena, eta orduan horrek aukera eman dugu euskaraz egiteko, eta ikerketa gehienak ez denak, baina ikerketa eztabaida gehienak euskaraz egin dira. Euskal Herri osoko kontzeptu batekin erakunde horrek, 100 urte euskal erakunde horrek, sekulan izan ez du bezala. Beraz, eta nik ezautzu eta horren dela 22 urte Euskal Ikaskuntza bat esan ezkio inbarko zurako goeta bat Euskal Herri osorako, eta euskeraz Euskal Ikaskuntza bere burari deituta ere arraro bidatu zidutenak, eta ni sekulako satisfazio hartu nuen, ikusten honean lehen autik ezautzen nuen beste Euskal Ikaskuntza bat, nola irtu den lanean modu serio, profesional, tekniko espezializatu batez, Euskal Herri osoa hartuta, eta gainera eztabaidarako eta lanerako hizkuntza nagusia euskara egin da, euskara izan da. Baina beti ari gara esparru horrekin, jende tipologi horrekin ari gara. Eta erakunde horrek eman duela, azkeneko zuzendaritza horrekin pauso bat, orain arte mengabekoa. Baina beste kohesio bide batzuk topatu beharko ditugu, hizkuntzaz aparte,
Bestela, daukan ez da nahiko tresna izan, ze 70% ezaki. Beraz, zaila izango da. Bueno, amaitzeko ez dakit zerbait gelditu zaizuen, esateko gogoarekin edo zerbait, ez? Ez dakit zuek galderaren badaukazuen parte hartzaientzako. Inork ez, bueno, honekin orduan amaitutzat emango dugu mai ingurua eta ikerketaren aurkezpen hau. Eskerrik asko Aztikerri ikerketa aurrera eramateagatik. Benetan espero dugu aurrera begira hausnarketarako tresna bat izan dadila. Eta, bueno, eskerrik asko zuei baita ere parte hartzeagatik, zuen ikuspegia emateagatik. Jakin dezazuela, bueno, lehen esan dugun bezala, ikerketa gaurtik aurrera edo, bueno, bihartik aurrera ikusgai egongo da Udalbiltzaren webgunean. Denok, honi buruz gehiago sakondu dezazuen, nahi baldin badezue. Eta hoixe, besterik ez, eskerrik asko denoi, etortzeagatik.